Arratsalde on dizuela pilota zaleok, Sunbilako udal pilota lekutik. Gaur hemen izango da ados pilotaren etxeko bertso pilota sariketaren 5. jardunaldia eta bertan elkarren kontra Kukuprakak eta Bitxiloreak ariko dira. Batetik Kukupraketan Maili Barroka, Loian Orbegozo eta Natale Aranburu izango dira. Maialen Akizurekin batera eta elastiko urdina soinean daramatela aurka Kukuprakei Bitxiloreak egingo diete. Naro Agirrek, Jere Iturriagak eta Leire Galeanok, Sebastian Lizaso Botilleroarekin batera hortxe dituzue irudietan talde biak elkarrenekin solasean. Sebastian Lizaso eta Maialen Akizu erdian jarrita. Eta behar bada azken unera arte bi taldeak azken estrategiak zehazten ibiliko dira. Lehendabizi dakizuenez lautardiko partida izango dugu 18ra. Eta horren ondotik Binakakoa hasiko da eta Binakakoa 22 tantora jokatuko da ohi bezala. Aipatuko dugu gaur batzuek eta bestek zer egin behar duten edo zer egin beharrako luketen finalera sailkatzeko. Batetik Bitxilorek 4. puntua eskuratzea aski lukete finalerako sailkatzeko. Aipatu diot hori Sebastian Lizasori eta haiek ere buruan hori zuten, puntu bakarra lortu eta hori aski lukete finalerako sailkatzeko. Hortxe duzue sailkapena. Bitxiloreak lidertzan 3 punturekin eta 23ko aberatsarekin, 4 partida jokatuta. Puntu kopuru bera dute Eguzkiloreek ere. Nerea Lustondok ekin zion txapelketari Botillero lanetan, baina ondoren Berriozarren Uxue Fernandezek hartu zuen bere lekua eta txapelketa bukatu arte ere Fernandezek berak jarraituko du. Haiek ere puntu kopuru bera dute, 3 puntu eta 7ko aberats tanto kopuru txikiagoa eta beraz horregatik dira 2. postuan, naiz eta puntu kopurua bera izan. Ondotik 3. postuan dira Kukuprakak, Maialen Akizuren gidaritzapean ariko direnak, puntu batekin eta -15ko aberatsarekin, eta emaitza berbera dutela nola puntutan ala aberatsean. 4. postuan Angel Mari Peñagarikanok zuzentzen dituen mitxoletak ditugu, puntu batekin eta -15ko aberatsarekin hauek ere. Eta beraz gaur Kukuprakek 2 puntu lortuzkero 3 puntu lortuko lituzkete eta 3ak lortuta berdinketa 3koitza jarriko litzateke Kukupraken, Bitxiloren eta Eguzkiloren artean, eta beraz interes handiko jardunaldia da gaurkoa. Txapelketaren bilakaerarako garrantzitsua, batzuentzat finalerako txartela egon daitekeelako jokoan, puntu bakarra aski horretarako Agirrek, Iturriagak eta Galeanok, Bitxiloreek alegia, eta bestetik besteentzat sailkapenean gora egin eta gauzak berdintzeko aukera ere badu gaurko jardunaldiko saioak, eta beraz oraindik ere harimutur asko lotzeke eta emozioa nagusi izango dugu hemen azkenengo jardunaldira arte. Etzi bukatuko da ligaxka Urdazubin eta gaur bertan behar bada jakin genezake lehen talde sailkatuaren izena, finalerako sailkatuko den lehen taldearen izena, eta bigarrenarena berriz igandean jakingo dugu Urdazubiko jaialdia bukatu eta gero. Prest dira bi taldeak hemen, epaileren zain ibili gara, baina Jose Aldaregia epailelan ezan hariko dena ere bertan da saskia eskuan duela. Eta horrek esan nahi du beraz, jaialdia une batetik bestera hasiko dela. Gogoratu, Gorritz batetik Maialen Akizuk zuzendutako Kukuprakak hariko direla. Maili Barroka, Loian Orbegozo eta Natale Aranburu, eta aurkari Bitxiloreak izango dituzte urdinez. Naro Agirre, Jere Iturriaga eta Leire Galeano Sebastian Lizasorekin batera. Dena prest da hemen, azkenengo sakeak eta pilotak adakari dira jotzen pilotariak. Atzelariak sakeak ateratzen ere ikusi ditugu, beraz horrek esan nahi du zalantza eragitearen nahiko dutela. Behar bada pilota zaleari eta Agurren eta aurkezpenaren ostean jakingo dugu beraz zein bi pilotari geratuko diren lautardiko partidarako. Badoaz 6 pilotariak eta
bi bertsolariak epailearekin batera, eta geure batetik bestera hasiko gara, bozgorailutik talde bien, bertsolari bien eta epailearen aurkezpenak egiten. Arratsaldeon, ona Zunbilara hurbildu zareten pilotazale eta bertsozale guztioi. Gaur hemen izango dugu etxeko bertso pilota memorialaren 5. jardunaldia eta bi taldeak prest dira dagoeneko lanari ekiteko. Batetik gorriz Kukuprakak hariko dira, Maili Barrokal, Oian Orbegozo eta Natale Aranburu Maialen Akizurekin batera. Eta bestetik urdinez, bitxiloreak hariko dira, Jera Iturriaga, Leire Galeano eta Naro Agirre, Sebastian Lizasorekin batera. Epaile lanetan, Ados pilotaren ordezkari gisa, Jose Aldaregiak jardungo du. Hauexek bi taldeen aurkezpenak, eta orain bai, Maialenen eta Sebastianen hasierako agurrak entzungo ditu. Arratsaldeon, kaixo Zunbila, guta gure Kukupraka. Partida oso importantea, ta nolako bero zapa. Naiz eta beti alegin dugu, goxorik ez dadin falta. Gaurko honetan hobea dugu, bertso preskoak botata. Kaixo fresko bat aldatu nahirik, eguraldian baldintzak. Bitalde gatoz estrategia berezia du bakoitzak. Uste bezala gure aldeko baldin badira emaitzak. Gaur Kukuprakak itoko ditu bidean degun ekaitzak. Ekaitza iragarrita dago, gaur arratsalderako 6etarako markatzen zuen. Bertarako eguraldi iragarpenak bidean izango da, Sebastianek aipatu bezala. Eta ekaitzaren gora berek ez duten taldeetako bat bera ere kikiltzen, eta jaialdi eder batez gozatzeko aukera daukagun. Txapa gora jaurti du Josek eta kolore urdina agertu duela uste dut. Naro Agirre atzelarietako bat geratu da lautardiko partidarako. Maili Barrokalek egingo dio aurre Kukuprakei dagokienez, eta beraz aurrelari baten eta atzelari baten arteko lehia izango da gaurko lehen da bizikoa. Agirre ator sake ateratzera, eragin dio punta pilotari eta jarri du gaurko lehen partida jokoan. Barrokalek erantzun dio sakeari, txokoan utzi Agirrek, Mailik jaso, Zabalera Naroak, hau ere gainean jarri du Mailik eta gainera gaiztotu. Iritsi eta pilota luze jarri bitar dira, labur geratu zaio botea Mailiri, baina heldu da, oraingoan luze atzera, irutik airez ekarri Bergararrak, txokoan barrena zirrizta Agirrek, Bergararrak jaso, Ormabikoa orain, honetar ere iritsiko da, Zabalean luze jarri eta alaxe tantoa erdietxi, bat eta huts. Kukuprakak aurretik, tanto luzea izan da, eta hasieratik oso piloteatua. Pilotari bien aldetik, inorkeztu tantoan amore emana izan. Barrokalek pilota guztiak erantzun ditu, eta gainera berari tantoa egiteko aukera etorri zaionean. Zabalean pilota jartzeko aukera izan duen hartan. Tantoa lortu du. Bat eta huts beraz, Barrokal aurretik, eta orain ikusi behar zer nolako etekina atera diezaioken sakeari Bergararrak. Luze jarri du, bost eta erditik Naroak kolpea tira bai, baina ezin jaso. Saketik beraz zuzenean Barrokalentzat tantoa.
Arratsaldeko eta jaialdiko bigarrena 2 eta huts. Gorriak Kukuprakak aurretik. Pluralean ariko naiz, aurreko jardunaldietan ere aipatu dudan bezala. Kantxan pilotari bakarra izan arren, aulkian atzetik beste 3 lagun ere badituztelako bultzaka, pilotari 2 eta botillero bertsolaria. 3. tantoa oraintxe, jarriko abian Magik ateratako sakeak. Naroak jaso eta ea bada piloteoan, zein izaten den nagusi, luze, txokoan barrena Magik, ezkerrez Naroak bueltatu. Berriz ere txoko aldera moztu nahi izan du, baina txapazpiralde egin dio pilotaka da horrek, 1 eta 2 eta orain beste pilota baten bilabiatu da saskira Naroa Agirre. Bat eta 2, Naroa Agirrerena izango da, ondoren gozakea, benga animo jaso ditu taldekideen eta bertsolariaren partetik, eta jarri du beste tanto bat jokoan, Magik jaso, Zabalean jokaldi egin nahi, baina hau ere ustela izan da, Zabalean jada egin du, baina txapazpira joan zaio. 3 eta 1, Naroak galdu duen lehen pilota izan da huxe, aurretiaz zirrizta alegin batean beste bat ere galdu du Barrokalek. Eta orain berriz ere, aurrez erabilitako pilota eskatu dio sakera etortzen ari denak epaileari. Bere aurreko alegia, sake gaiztoa, erantzunik izanen ez duena. 4 eta 1, sakatzaile aski fin eta zolia da Barrokal, eta beraz aitatu dugu. Azten baterainoko etekina aterako zion, ateraz diezaioken sakeari gaurko partidan. Saketik behar bada partida puskatu ere egin dezake. Eta hasi aldarte horretan hasi da sake biziki gaiztoak ateratzen. Hau erdiraxeago ateratakoa, Naroak bueltatu eta orain berriz ere aurreko tantoan ez bezala piloteo ikusteko moduan gara. Ezkerparetan sartu du pilotan Naroak, Magik ongi bueltatu, berriz ere luze 3 terditik 3 terdi Laura Agirrek eta bertatik erantzun eta pilota inguru berean jarri Barrokalek. Lautik ezkerrez Barrokal, luze atzera, hemen inor ez da usartu orain arte jokaldirik egiten, txoko barrena gaizto, gainera edarki atera du gorputzetik Barrokalek, berriz ere luze atzera, hau ere bueltatu Magik, Naroak atzera, Magik bueltatu, eta berriz ere Naroa sartuko da lian. Luze ezkerparetara urreratutako pilota, hau ere jaso du Barrokalek, oraingoan Agirreren jokaldia txokoan, baita Barrokalena ere. Agirrek atzera. Magik moztu, gainera etorri zaio pilota Naroari, baina dejada egiteko ez du eragozpen handiegirik izan bidean, oraingoan luze ezkerparetan barrena, eta hor txoste egin dio pilotak Magiri. Eta eramaterik ere ez du izan, prest zegoen kolpaketarako, baina hor bote eskasa egin du pilotak, parte bat ere honekoa izan ez dena, eta azkenerako bertan egonagatik, jotzeko prest bertantxe egonagatik, jotzerik ere ez du izan, kolpea tira egin dio, baina ezin txapa gainean izateko lain indarrekoa izan. 2 eta 4. Agirrenena izango da ondoren gozakea, berriz ere lehengo pilota kantxaratzea erabaki du, eta berriz ere piloteo izango dugu. Ezkerrera, Magik Barrokalek, ezkerrez luze Naroa Agirrek, Magik jaso eta txokoan utzi, txokotik Zabalera irekin Naroak, Magik Zabaletik erantzun eta berriz ere ezkerraldera Naroak unpagoraz jaso Barrokalek, txokoan barrena luze Agirrek, Magik eraman, berriz ere Agirreren zataukera, Zabalean jokaldi ederra, eta baita tantoa bera ere. 3 eta 4. Urrundik bota du dejada, baina dotore atera zaio benetan, hortxe duzue 2:3 Naroak bota duen jokaldia. Zabalean ederto asko hiltzatua.
konbentzituta joan dadin esan dio. Jerak Naroari. Berriz ere atera du sakea, luze, lauterditik ongi erantzun dio pilotari Barrokalek, Txokora Agirrek, pauso pare bat atzera egin eta zabalera dejada Arroxamarra Barrokalek, Naroak moztu, Magik eraman, berriz ere zabalera, iristeko denbora emango dio Magiri, kontrakantxatik bildu, ezkerrez luze, ezker paretaren ingurura Agirrek, ezkerrez Magik eraman, oraingoan zabalean beste jokaldi bat, luzeagoa orain aurrekoa baino, Barrokalek eraman eta hor bolea ez du eskuan behar bezala sartzerik izan Agirrek, 5-3 markagailuan, tanto gogorra izan da hau ere, azkenerako boleaz sartzean Naroak egin duena katxak erabaki duena eta berriz ere, Joseri aurrez erabilitako Magiren pilota gogoko eskatu dio, Bergararrak berak, sakera, honekin abia dadin, sake ateratzera, honekin abia dadin. Atera du sakea Barrokalek, gaizto oso, Naroak eraman doi, Magik atzera eta hor sotamanoz jasozerik ez du izan Agirrek, 6-3, Sebastian Lizasok partida etetea erabaki du badatoz bertxotara Akizu eta biak entzun ditzagun zer esaten dieten pilotariei. Naroa badakizu, zuk gauzak gainditzen, badakizu frontoian dotore ibiltzen, naizta markagailuan bera den agintzen, irabazi zentzake jarraitu sufritzen, irabazi zentzake jarraitu sufritzen. Aupa Magi Barrokal, nola zu ez maita, zuk daukazun defentsa, nahi nuke goraipa, danak eraman ditu horretako gaita, irabazteko nena galtzea ez baita, irabazteko nena galtzea ez baita. Badatoz berriz ere kantxara lanerako Barrokal eta Agirre. Naroaren eskuetan da pilota, une batetik bestera pasako dio Magiri. Eta segidan etorriko da Bergarakoa sake ateratzera. Luze jarri du. Naroak eraman. Berriz ere Txokora txosta egin dio pilotak Naroari baina ongi jaso du. Zirrizta laburragoa hanketara. Zuzenean tanto izan den aurrekoa arroxeago izan da. Ezkerpareta bidean harrapatu duena nola nahi ere, eta bigarren hau are zehatzagoa, hanketara indar handian bideratua. Eta Naroak jasotzerik izan ez duena, indarretak atz handia baitzera matzan. Magik jotako azken zirriztak, 7-3 markagailuan beraz. Eta berriz ere, Magik aterako du ondoren gozakea. Sake gaizto hau ere, Naroak bueltatu. Eta pilota arrotu, bere buruari kokatzeko denbora emateko. Txokoan luze, ibiliku pilota Agirrek, Magik bueltatu. Agirreri gainera etorri zaio baina kendu du, nola edo ala gainetik. Pilota ura berriz ere Txokoan barrena luze. Eta Barrokalek eramaterik ez du izan, hor esango nuke gainera pilota eramatera bakarrik
Ez dela Joan Maili, eta behar bada aurrekoan bezala indarrez edo jokaldiren bat egitea izango zuela horrere xede, baina txapapera joan zaio. 4 eta 7 berriz ere, Naroak kantxaratutako pilota izango dugu ondorengo tanto honetan kantxan. Aipagarria da esatea, aurkira zer begira da egin duela Mailik, tantoa galdu bezain pronto Naroa sake ateratzera etorri aitzinetik. Lagunen eta taldekideen konfiantza bilatu nahian edo Akatsaren ostean baina hori aztu eta pilotan dakien bezala, orain arte bezala segitzea dagokio Mailiri. Piloteatu ari da izaten tantoa, luze irutarditik Laura Agirrek, botek askarra egin dio pilotak Mailiri, baina behar bezala jo du, berriz ere ezkerparetara baztertutako pilota Naroarena, txoko hamarrena zirrizta orain hanketara ezkerrez. Barrokalek eutxi, Ormabikoa orain Agirrek, Zabalera ziztu bizian joan da pilota, eta Maili abiatu bada ere, eramaterik ez du izan, azken unen arte gorde du gainera bere intentzioa Agirrek, eta bipareta dotorea izan da, zinez dotorea izan ere, hortxe duzu errepikatuta jokaldia bera, eta berriz ere tanto bira etorri zaio markagailuan Agirre Barrokali. Pasa dio pilota Bergalarrak zesto barrari. Eta martxan jarri du ondorengo tantoa, sake hau laburragoa izan da, Barrokalek luze. Eta arro erantzun dio. Ezkerrean sartu du Agirrek. Barrokalek ezkerparetaren ingurura berriz ere hanketara jokatu nahian. Agirrek jaso, baina ezkerparetatik urrutiratu gabe, luze orain. Hau ere, oso baztertua gainera, eta Mailik ezin jaso. 6 eta 7. Atzelaria da bata Naroa eta aurrelaria bestea Maili, eta behar bada pilotari bien jokamoldeari dagokionez nabari daiteke hori, luze eta azkerparetara gehiago bilatuz pilotaka arroagoen bitartez ari da lanean Naroa, tantoak bukatzeko aukera duenetan birritan pentsatzen ez badu ere, eta Maili aldiz aurreko kuadroetan jokoa gehiago nahasten saiatzen ari da. Eta horrek behar bada ezagundu bakoitzaren ohiko jokalekua bibitako partidetan zein den. Nola nahi ere azelaria izanagatik bikain moldatzen da. Golterdian Naroa Agirre, Itzierren berak jokatu zuen Ane Mendibururen aurka, baita iragan astean Lazkaon Ainhoa Ruiz da Infanteren aurka ere. Partida bi horiek galdu zituzten doi-doi, partida bata galdu zuten, bestea irabazi, biak ere doi-doi, 18 eta 17 eta 18 eta 16 okeraz banaiz buruz, ari banaiz ere. Eta gaur ere lanak ematen ari zaizkio Barrokal, oraintxe lortu du markagailuan berdinketa ezartzea, zazpinako berdinketa ezartzea, eta hemendik aurrera zein jartzen den edo zein jar daitekeen aurretik. Beste tanto bat jokoan, luze Agirrek, botearen ostean kantxaren erdialdera Mailik, eta berriz ere ezkerpareta aurkitu guran Agirrek, oraingoan Zabalean jokaldia, arro xamarra, baina gainera etorri zaiona, ederki bueltatu kontrakantxa ingurutik Barrokalek, hau ere luze, baina baita luzegi ere, kanpora joan baitzaio Naroa Agirreri, 8 eta 7 aurretik jarri da Barrokal markagailuan. Segi Maili batzuek Barrokali, hor gaude Naroa, Jera Iturriagak Naroari, doi-doi atzetik dira, baina partida estu ari da izaten, oso estua gainera, eta mental tarterik txikiena behar bada partidaren lehen erdian halakorik gertatuko denik ematen ez badu ere, erabakigarri izan daiteke partidaren bukaera aldera. Eta estu dira hemen
kontuak, markagailuak erakusten duenari jarraiki. Luze bi pilotariak. Pilota astintzen eta arrotzen. Ezkerparetan sartu du Agirrek, azkenerako eskumaz jo du Barrokalek eta gero berriz ere luze eta ezkerparetaren ingurura. Magik, kantxaren erdian du pilota Naroak, zirrizta ezkerparetara, Barrokalek eutxi, zabalean jokaldia orain Naroak, bere burua lurrera bota du, baina altxatzerik ez, Magi Barrokalek, 8 beraz, markagailuan. Zutitu da lurretik Magi. Eta orain pilota aldatzea erabaki du Naroak, bere aurrez erabilitako gustuko pilota hori kantxagatuko zuten. Kukuprakek ez bitxilorek barka. Bikaina izan dela esan dio, dejada bikaina izan dela esan dio jetak Naro hori, eta benga segi Sebastian Lizaso botileroak aurkitik. Gero sake gaiztoa, Magik jaso, irekitzen hasi da, baina txapazpira joan zaio, 9-8 berriz ere partida etendu Lizasok eta badatoz kanturako plazara, Akizu eta biak entzun dezagun. Tarteka bat galtzea ez da misterio, baina garaipen bila saiatu serio, jokoan opariak ez dute balio, ez dute balio. Barrokaleko horretaz badaki aidanez, gure estrategia ligatzea danez, gerturatzen utzi bai, baina pasatzen ez, Badakigu gaurkoa luze joango dena, erakutsi indarra eta baikemena, iarzen egote dun ausporik onena, Leia izango degu danontzat mesede, Barrokal baina dabil harin eta trebe, oraindik ez da egin izerditu ere, Badatoz, pilotariak berriz ere botileroen esanen ostean kantxara. Barrokalek aterako du ondoren gozakea. Benga Naro aupailerak tantoari ekin aurretik taldekideari. Eta berriz ere beste tanto bat jokoan. Erdiko sakea oraingoa. Naroak ederraki eramana eta gainera erantzuna baztertuz. Magiri lanak emateko, luze. Hiru tardira, lauan oinak dituela jodu Naroak. Eta txokoaren ingurura bildu. Txokoan barrena luze Barrokalek, Agirrek jaso. Magik luze, eraman Sotamanoz Agirrek, gero txokoan utzi du, hau ere gainean jarri du. Magik ireki eta gero bigarren botean jaso du. Naro Agirrek oso zaila zirudien zabalean Magik egindako jokaldia eramatea, baina hor Sotamanoz jaso du eta ondotik tantoak segi egin du. Harik eta txokoan jokaldia Magik egin duen arte. 10-8 markagailuan. Atera duzakea Magik aizto gainera txost egin dio pilotak Naroari eta hor kolpea tiratzerik ere ez du izan. Pilotalekuaren jukuteria horren ere eginez hortxe duzu sake errepikatuta, prestegoen pauso bat aurrera egin eta sakeari erantzuteko, baina ezin halakorik egin txostak edo zarrekiteko aukera oro
Ezer ez du baitio, 11 eta 8, berriz ere bat orsakera Maili Barrokal aurrekoaren tankerakoa, hau ere gaiztoa. Naroak bueltatu, txoko amarrena luze Mailik ezkerrez eraman Naroak. Berriz ere txoko aldera zirrizta Barrokalek eta ezin jaso. Agirrek 12 eta 8. Hamabi eta 8 markagailuan. Zirrizaren bidez lortu du aurreko tantoa. Eure kontuen arabera ala lortutako bigarrena izan da. Mailirentzat sake gaizto hau ere. Agirrek eraman eta ezkerreratu gainera. Ongi erantzun dio nola nahi ere Mailik eta gero luze Naro Agirrek berak. Barrokalek jaso. Agirrek zabalean jokaldia hanketara. Eraman Barrokalek. Kantxaren erdira gero Agirrek. Txoko aldera. Baina atzera eramanez aurkaria Mailik eta azkenean eramaterik ez Naroak. Badatoz berriz ere. Bertxotan aritzera, Lizaso eta Akizu. Ea bada, zer esaten dieten pilotariei. Aleginean zintzo jarraitu, Naroa zeure mesede, partida kontra daukagu baina, oraindik ezer galdu gabe. Mailik ordea egiten ditu, ia tanto denak doain. Hasiera zen berotzeko eta aldapa bera orain. Lenda bizitik ongi pentsatu, eta ondoren azkar bota. Albada leku berean jarriz, begirada eta pelota. Baina ordea gaur garaipena ez dezu izango debalden. Naparrak beti egoten dira eta gorriaren alde. 13 eta 8 badatoz berriz ere kantxara Barrokal eta Agirre, lautardiaren inguruan geratu da pilota. Eta Naroak joan behar izan du biltzera. Oraintxe pasa dio Mailiri. Eta badator Bergararra sake ateratzera. Sake gaiztoa ezkerparezara itxatxia. Naroak eraman. Mailik ireki gero. Hanketara moztu nahi Naroak, baina ez din aurkaria ez ustean harrapatu, luze gero Mailik. Eta alatxu erantzun dio Naroak, Mailiren pilotakadari. Lautarri ingurutik ez inertan da dabiltza pilotariak. Kantxaren erditik txokora bildu eta aizto jarri nahi Agirrek, hanketara jokatu dio gero Barrokalek, txokoko dejada izan da urrengoa. Eta berriz ere aurre aldetik atze aldera aurkaria eraman eta nekatzera behartu. Horren ondorioz, luze Agirrek, orain behar bada bere izan daiteke agintzeko aukera. Luze Barrokalek ere lauterditik irutardi ingurura Agirrek eta lautik irutardira Barrokalek. Kantxaren erdi aldera orain ezkerparetak eta frontisak bat egiten duten koskan jota Agirrek, luze Mailik, baina ezker horman goian izan dela ebatzi du Aldaregiak, ez dakit hemendik ikusteko aukerarik izango dugun. Eta behar bada joko zuen hor zalantzazko ere izan zitekeen, ez dugu ezkerparetako koltsoia garbi ikusterik izan.
baina epailearen iritziak balio duenez, Zark goian izan dela ikusi du antza denez, eta horren ondorioz Naroari eman dio tantoa, orotara 9. izan dena. Atera du sakea Agirrek, Barrokalek eraman. Lautarditik Barrokalek ongi erantzun dio pilota horri, irutarditik txokora jokaldia Agirrek, txokotik txokora baita Barrokalena ere, oraingoan kantxarditik berriz ere zirrizta gaiztoa txokora Magik, Naroak jaso, eta hor beste dejada batekin amaitu nahi izan du tantoa, dejada hori txapara joan zaio baina. 10-13, beraz Magik galdu duen, 3. pilota izan da azken hori, eta zerbait esatera hurbildu zaio Orbegozo Barrokali, 10-13 esan bezala. Sakra dator, zesto horra. Gaizto jarri du hau ere, bostetik ongi erantzun Magik, eta aurrera etortzeko denbora eman dio bere buruari. Zabalean jokaldi ederra, eta berriz ere badatorkio pixkanaka gainera Agirre Barrokali, 11-13 estudiera hemen kontuak, sake bueltan dotorea izan da, errepikapenean ikusi ahal izan duzuen moduan Naroak egindako jokaldia dejadaz beste bat ere egin du partidaren hasieran, eta hauxe izan du hala bukatutako 2. kintzea. Sakera etortzesto horra, pausoka pilotari boteak eragiten ari zaizkiola, abiatu da lasterkaldian, eta atera du sakea erdi-erdira, bosteterritik erantzun dio Barrokalek, eta gero berriz ere beste zafraldi bat atzealdera, 3 eta 3 laurden 4 ingurura Barrokalek, bote laburra egin dio, espero baino laburrago egin dio pilotak Agirreri, txokoan barrena luze Barrokalek, eta gero txokotik Zabalerereki, pilotari altuera handia emanez Naro Agirrek, berriz ere txoko aldera bildu, txokotik txokora jokaldia Agirrek ezkerpareta harrapatuta, berriz ere ezkerparetan barrena txokoan luze, Magik bueltatu, hau ere atzera, eta berriz ere inguru berera, sotamanoz Barrokalek jaso, Zabalean beste jokaldi bat, hau aurrekoak baino arroxeagoa behar bada, ezkerrera bildu Barrokalek, eta gero pilota hori goiko sabaira joan zaio Agirreri, eskuan behar bada, eskuan zertxo baitere kateatu egin zaio apika, eta horregatik alde egin dio pilotaka da horrek Naro Agirreri gora. 14-11, 4. pilota galdu du azken honekin Naro Agirrek, eta oker ez banaiz bere aurreko pilota ateratzea eskatu dio Magik epaileari, aurreko tantoak beste batekin, Naroarenarekin jokatu dituzte, eta orain Magik gehiago komeni dakioken pilota biziagoa da kantxan, eta pilota biziagoa izateak bere jokorako ez du normalean kalte handiegirik egiten, aurrean jokaldiak bukatu zaldea da, eta gainera saketik ere indar handia eman ohi dio normalki pilotari, eta horrek akaso aurrean pilotak izan dezaken bizitasunak aurrean jokaldiak bukatzeko aukera handiago eman diezaioke Naroaren pilotarekin baino. Ikusiko dugu zer gertatzen den hemendik aurrera. Tantoa piloteatua doa Zabalean jokaldia Naro Agirrek, ez da iritsiko Magik Barrokal, hau ere urrundik bota du, eta aurkari ez ezik bertara bildu pilotazaleak ere ez ustean harrapatu ditu jokaldi horrek. Kantxaren erdi-erdian zen, oinak 3. kuadroaren inguruan pausatuak zituela, eta jokaldi ederra egin du, eta orain jera Iturriagarenera gerturatu da. Eusko aldetik ere beteta ikusten ditugu bi pilotariak, nola Barrokal ala Agirre, eta bada, izasok aurrez bertxotan ari zela adierazi duen legez zeinek duen partida amaieran gehien ausporik onena, partida gogorrari baita izaten, ordu erdi pasa bada, 31 minutu terdi badira,
dagoeneko partidari hasiera eman diotenetik eta gogorra doa, ez dira tanto asko falta bukatzeko, baina falta den puska nekeza eta lana egin arazteko izan daiteke. Orain arte partidak hartu duen bilakaera zein den ikusita, zein izan den orain arteko partidaren bilakaera zein izan den ikusita. 12 eta 14 markagailuan beste tanto bat jokoan, txokoan utzi du pilota Agirrek, txokotik txokora luze Barrokaldek berak ere, kantxaren erditik sartuko da Bergararra orain luze, boleaz, ezker boleaz jaso Agirrek, Punpagoran txokoan utzi du Barrokalek, Agirrek zabaleratu, kantxaren erdi aldera erantzun gero Barrokalek, Agirrek eraman, botearen ostean pilota ezkerrera bildu eta bere tokitik atera eta atzerarazi Magik Naroa, berriz ere txokora eta berriz ere gaizto eta aurkariari korrika egin araztera behartuta, hau ere ekarri du, dantzan darabila aurkaria Barrokalek, bolea ona txoko aldera, dejada bertan utzi du, eta tantoa lortu Magi Barrokalek, 15 eta 12, ler eginda dira. Txokoan, etzanda moduan, Agirre eta Barrokal ere kantxaren erdian, eta orain badatoz, Maialen eta Sebastian, pilotariek, kausua pixka bat, berrizeko aukera, izan dezaten bertxotara. Naroa olakotan normala mintzea, ezinezkoa zendun hortara heltzea, lasai pasako data sufrimen trantzea, zuk badakizu zer dan maldak igotzea. Mai paparratente begiratu alto, garaipena eskura delako, naiz iztarrak gogortu besoetatako, gaur aitzakirik ez da 18-rako. Hiru tanton aldeaz garaipena zaildu, bihotatikan batek 18 zaidu, konseju bat nahi dizut Naroa bialdu, tantoak egin banaka albada ez galdu. Jokatzen ari dena partida derrena, baina apostutxo bat nahi nuke aurrena, ikusi ezazue Magik dakarrena, ta urdinek ez egin 13-garrena. 15 eta 12 markagailuan, azken aholkua Liza Sokagirreri eseri aitzin eta berriz ere badatoz lanerako bi pilotariak eta beste material bat nahi du ogidanez Magi Barrokalek, uste dut zure esan diola Naroari, beraz Naroarena kantxeratzea erabaki duela esango nuke. Naroaren eskutan da. Asadio Magiri eta Bergarakoa badator sake ateratzera. Atera du gaizto hau ere, lautarditik erantzun Agirrek eta hor Oska ezoikoren batean jo du pilotak frontisetik zolarako bidean, ezkerrera gero Magik, ezkerrez txokoan bertan utzi du Naroak eta Barrokalek atzera. Agirrek bueltatu, Barrokalek berriz ere luze ezker paretan barrena eta baita Naro Agirrek berak ere.
Kantxaren erdialdera Maili, gero zabalean Jokaldi Agirrek, iritsiko da Maili, iritsi eta pilota luza jarri zabalaldean, dilindan. Txokoa gero Maili, Kormabikoan Aroak, igarri dio helburua zein zuen, altxatzerik izan ezarren. 13 eta 15, Kormabikoaren bitartez egindako bigarren tantoa izan da hauxe, eta orain zalantza egiten ari da Aroa aterako duen pilotaren inguruan. Hor hiru izan ditu aukera gai, Mailiren aurrekoa bere lehen da bizikoa eta hirugarrena, eta orain bere ateratzea erabaki duela esan die taldekidei, beraz aurkariaren pilotarekin aritu dira nola aurreko tantoan Mailik kantxaratzea, Mailik Naroarena kantxaratzea erabaki duen, eta orain Naroak Mailiren atera duen aurkariaren pilotarekin ariko dira, behar bada gusturago partida hasierako bilakabidean ez bezala bi pilotariak. Txokoan Jokaldia Agirrek, iritsi da Barrokal eta gero Sotaman hori, txapara joan zaio Naroari, hor Jokaldiren bat egiteko aukera etzen txarra izango, eta gainean izan balitz behar bada lanak ere eman ziezazkioken horrek errestoan Mailiri, hor doi korontitzeta iristen diren pilota horiek ez baitira gerora eramateko gozoak izaten, edo gozoenak bintzat izaten. Baina ezin izan du Naroak txapa gainean jarri, txapa gainean izan da, txapan bertan izan da eta 16 eta 13 atera duzakea Barrokalek, edarki erantzun dio Agirrek. Piloteo klasikoa aurrelariaren eta atzelariaren arteko oraingoan, luze gantxaren erdira Mailik, lauter ditik Agirrek ere luze erantzun dio eta pilota ezkerrera bildu nahi, ezker paretatik ateratzeko lanak izan ditzan Arerioak, oraineko ere ezkerrera, luze Barrokalek eta baita Agirrek ere. Tanto luzeagoak eta piloteatuagoak ari gara ikusten partidaren azken bolada honetan, naiz eta garaiotarako aski gortua izan partida bera, eta Eusko aldetik larri antzean ibili pilotari biak. Txokoan utzi du pilota Agirrek, iritsi eta zabaleratu Barrokalek, horretar ere iritsi da Barrokal eta atzetik aurrerako lana eginda iruraino etorri eta pilota jaso du Agirrek, hau ere gainean jarri du doi eta ezin eraman Barrokalek, hor txapapean izan dela adierazi du Mailik, edo hori eskatu dio epaileari. Joera ez du naturala atera pilotak, eta ez dakit barruan izan den edo ez, nola nahi ere badatoz Lizaso eta akizu, eta entzun dezagun. Begira zen baten man lezaken binezka hauen jokoak, oso gutxitan ikusten dira hau bezalako tantoa. Txalotzekoa naiz eta degun pelotarien jardunan, kasualitatez epailea da Sebastianen laguna. Utzi epailea jaso ezina zen azken errematea, eta batzutan zein ederra den buru gogorra izatea. Naizta tantoa lortu dezuten alegin handien truken, kamarak utzi, pantaiak utzi eta barra jarriko nuke. Benga Naroa 18 zuretzako da seguru, lehen tantoa saketik egin ta jokaldiz beste hiru.
Maik ordea indarra dauka barru-barruan gordetan, tasakekin oraindik ere ez dio bat egineta. Entzun ditugu elkarri kontuak esanez, Akizu eta Lizaso eta behar bada aitorpenak egiten hasteko garai egokia ere hause izan liteke jaun Andreok errepikapena ikusi zen, neu ere zalantzan geratu naiz, zuzenean ez dut garbi ikusi eta ez da errepikapenaren bidez ere hor gainean izan bada doi izan da, baina txapa azpiaren beko ertza jo izana ere ez dut ustera bat hipotesi baztergarria denik. Josek gainean ikusi du eta jokorik ez gelditzea erabaki eta beraz 14garrena lortu du doi eramandako pilota horren bitartez. Orain urrengo tantoan Agirrek, beste tanto bat jokoan orain, sakeari behar bezala erantzun dio Barrokalek, Zabalera Agirrek gero, Maigik eraman, tanketara jokatu, txokora Agirrek eta luze Barrokalek. Atzera Agirrek, Barrokalek jaso. Txokoan luze Agirrek, Barrokalek eraman. Zabalera Agirrek eta tanto. Hor ere. Bilatu duzuloa eta ari da aurkitzen azkenean, azken tanto hauetan ari da Pagotxe aurkitzen, biak ere negatuago dira partida hasieran baino normala ere badenez eta halako jokaldiei segitzea partida hasieran bezain erraza ez da. Bukaera garaian eta azkenengo tantoetan erabakiko da afera bistan denez, tanto bakarrera dira. Bi pilotariak, Benganaroa, Sebastianek Agirreri sake ateratzera abiatu baino lehentxeago. Eta badator sakera zesto horra. Ezkerrera bildua, Agirrek bueltatu. Jokoan jokaldia berriz ere Zigirriztaren bidez Agirrek, oraingoan atzera. Barrokalek eraman eta pilota luzatu. Eta baita Naroak berak ere. Ezkerrez Barrokalek, bien tartera gero pilota jaitsiz Agirrek, Agirrez sartu da orain eta txokoan bertan utzi Luzasko. Barrokalek eraman, berriz ere atzera Agirrek, hau ere jaso Bergararak eta txokoan egindako jokaldia txapazpian zaio geratu. Agirreri 17 eta 15 etzen aukera txarra, baina hor ezker paretak ez dio behar bada jokaldia egiteko parte handi egirik utzi eta horren ondorioz joango zen azpialdera, azpialdeko lastairara. Naroaren bejaba alegina, tanto bakarrera garaipenetik eta txapelketako bigarren puntutik. Barrokal Orbegozo, Aranburu eta Akizu Kukuprakak. Zalen txalo artean badator bere lautartiko partida honetako azken sake ateratzera Maili Barrokal. Zinez gaizto hau ere erantzunik izan ez duena. 18 eta 15, arratsaldeko lehen puntua Kukuprakentzat, orotara txapelketan lortu duten bigarrena izan da hau. Eta honekin sailkapena are estuago jarri dute eta behar bada gehiago estutzeko ere aukera badute bigarren partida irabazizkero. Geure analisien eta estatistikan aurretik, Akizu eta Sebastian Lizasorena entzun behar dugu zer dioten partidaz, Maialenek eta Sebastianek. Ai Maili zorionak, jo zure besoa, partida hau izan da oso intentsoa. Naiz seria ibilizu, hau zure bertsoa, irabazi dezuta, egin parretxoa. Biak leia gogorra
aurrera atzera, bitxapeldun haundita, aparten antzera. Naroa etzera iritsi, gaurkoz garaitzera, merezi zendun eta alegindu zera. Ta aleginak dakar mila ondorio, gure irriparreak behintzat ondo dio. Orain binakakoa urreta olio, guri empate batek ez digu balio. Berezia izan da, hemen zure maila, eta irabaztea, beti da lan zaila. Eta bukatuko da, dudan iskan bila, bigarrenean goazen, garaipenan bila. Gerta daitezkeenak gero aipatuko ditugu, lehenik estatistikak zer nola lehen partidak zer nola utzi dizkigun errepasatuko dugu, eta gero bigarren honek dakarkeenaz edo ekar dezakeenaz mintzatuko gara. Gauzak zabal-zabalik baitaude edo egon baitaitezke sailkapenean. Magi Barrokalek egindako tantoak hauek izan dira, bina atzean moztuta eta dejadaz, beste lausagez eta bat zabalean, 3 pilota galdu ditu eta Naroak orotara 5 egin, dejadaz 3 eta bana, biparetaz eta hausaz eta 5 galdu ditu, 44 minutu eta 18 segundo iraundu lehen partidak, eta azken emaitza 18 eta 15 izan da Magi Barrokalen mesedetan. Horrek bigarren puntua, txapelketako bigarren puntua, gaurko lehena eta orotara txapelketan pilatutako bigarren puntua eman dio hirukote Kukuprakari, Barrokali, Orbegozori, Aranbururi eta euren botillero Maialenak izuri, eta 3rekin jarraitzen dute. Garaipena eskuratu ezin izan dutela eta Bitxiloreek, Agirrek, Iturriagak, Leire Galeanok eta Sebastian Lizasok, eta bigarren honetan gauzak garbi geratu edo bestela erabat katramila daitezke. Batetik Kukuprakek irabazizkero berdinketa 3koitza kehar liteke Bitxiloren, Eguzkiloren eta Kukupraken artean, eta beraz erabakitasun handikoa litzateke etzi Urdazubin jokatuko den jaialdia finalean ariko diren bi taldeak erabakitzeko lehian. Eta bestetik txapelketako 4garrena lortuko balute Agirrek, Iturriagak eta Leire Galeanok, Agirrek, Iturriagak eta Galeanok, Bitxilorek bigarren partida honetan 4garrena lortuta finalerako lehen txartela ziurtatuko lukete. Eta bigarren txartela igandean erabakiko litzateke Urdazubiko jaialdiaren ostean, beraz gauzak garbitzen edo garbi geratzen hasi daitezke, edota baita are gehiago nahasten eta katramilatuta geratzeko arrisku ere badu bigarren partida honek. Maialenak izuk lehen aipatu du, guri empateak edo berdinketak ez digu balio, garaipena lortuzkero 3 talderen arteko berdinketa 3koitza ezarriko lukete markagailuan, eta horrek are gatz eta piper handiagoa jarriko lioke txapelketari. Gauzak estu dira, lehen esan dugu, sarreran ere aipatu dugunaren bidetik jaialdi honek balio zezakela argitzeko edo eta gauzak are gehiago zailtzeko, eta orain arteko lehen emaitzarekin, lauterdiko partidako Magi Barrokalen garaipenarekin, gauzak aldekoago jarri zaizkie gaurko kontuoi dagokienean Kukuprakei, baina haiek ere oraindik ez dute azken hitza eman, lasaitzerik ere ez dute, haiek gaur amaituko baitute ligaxka, eta eurentzat beharrezkoa da bigarren puntua, orotara 3garrena zatekeena txapelketan eurentzat.
Bigarren partidan lanean ariko diren bi bikoteak beroketa eriketak egiten ari dira, batetik Kukupraken ordezkari gisa jardungo dute Natale Aranburu Lazkaotarrak eta Oiana Orbegozo Azpeitiarrak, eta bestetik Bitxiloren ordezkari izango dira Llera Iturriaga Leitzarra eta Leire Galeano Antzuolar txapelketa guztian zehar. Itziarren eta Lazkaon irukote Bitxiloreak alaxe funtzionatu du, lautardikoan aritu da lehendabizi Naro Agirre eta Binakako orako geratu dira Llera Iturriaga eta Leire Galeano. Gaur ere estrategia berbera hartu dute jaialdiaren hasieran, lehen puntua pilatzerik ez dute izan, Itziarren ere alaxe hasi zitzaizkien kontuak eurei, eta gero bigarren partidan garaipena lortzeko aukera izan zuten. Gaur berdinketa izan genezake edota 2-0 Kukupraken garaipena, Aranbururen eta Orbegozoren garaipena Aranbururen eta Orbegozorena izango balitz. Zer gertatuko den, berehala jakingo dugu bigarren partida amaitzen denean. Berehala gara bigarren honekin, gogoratu gorriz ariko direla Natale Aranburu eta Oian Orbegozo, eta urdinez aurre egingo dietela Llera Iturriagak eta Leire Galeanok. Horrentxe arte.
lanerako prest dira. Binakako partidako bibikoteak, Aranburu eta Orbegozo batetik, Iturriaga eta Galeano bestetik. Epailea ere bertan dute erdian jarriko zaiena eta bertsolariak ere gertu dira. Lizasoren eta Akizuren hasierako agurrak entzungo ditugu lehen da bizi eta ondoren partidak eman behar duena ikusi eta kontatuko dizuegu. Badoaz, Aranburu eta Orbegozo batetik. Aldaregia jarri da erdian, tartean Akizu eta Lizaso dituzte eta eure idarraie Iturriaga Galeano bikotea. Entzun dezagun lehenik, Akizuren eta Lizasoren hasierako bertsoa. Lehen partida gogor horretan puztu dira adoreak, baina begira bi hauen hankak ta bi hauen umoreak. Garbi ditugu indarguneak, garbi gure koloreak, binak banaka gera osonak baino, binak asko zobeak. Lehen partida galdu izana, ez bedi izan arazo, Iera ta leire beldurri gabe, zuek gogotik eraso, finalerako txartela nola, Zumbilan nahi degun jaso, oita birekin seguru gaude, gutxiago kinakaso. Garaipenik ez lortzeak ere eman diezaieke behar bada. Finalerako txartela bitxilorei, berdinketa hirukoitzaren kasuan igandeko jaialdiaren baitan geratuko litzateke noski. Finaleko zehaztapena eta behar bada gutxiagorekin ere finalean dirateke edo lirateke. Lizaso, Galeano, Iturriaga eta Agirre, baina hemen konturik ez egitea da denen helburu behinena eta horretarako 22 egin behar dira, ez da espekulatzen ibili behar, halako jolasetan ibiltzea ez da inorentzako gustagarri eta beraz hemen gogotik 22 egiten saiatu behar du nola bikote batak. Ala besteak hasi da binakako partida. Iera Iturriaga ateratako sakearekin eta Iloteoan ari dira bi bikoteak. Orain arte Natale Aranburu ez da jokoan sartu, ez da Leire Galeano ere. Orain txello du, lehendabiziko pilotaka da Antzu Olarrak, Zabalera, pentsapen erdi aldera azkenean Zabaleta jo behar zuela pentsarazi danarren Leire Galeanok, ezkerrera Orbegozok, Galeanok jaso, orain txelloko du bere lehendabiziko pilotaka da Aranburuk, Galeanok ezkerrez atzera, pentsaren erditik sartuko da Orbegozo luze, bitarditik, irutardi laura, Galeanok ere luze erantzun dio pilota horri. Ezkerrean bildu du. Orbegozok ekarri, Iturriaga katzera. Autarditik, Oianak jaso. Eta Iera katzeratu, luze. Oianak, oigo iritsiko zateken iritsi balitz. Leireren pilotaka da, baina txapazpian geratu zaio bat eta huts, Aranburu eta Orbegozo aurretik. Atera duzake Aranburu, gaizto hau ere, ez zin eraman
Leire Galeanok, 2 eta huts Gorri beraz. Aipatu hori dugu, Leire Galeano ez dela pilota asko galtzekoa, hau berari galdutakotzat baino Nataleri apuntatuko diogu egintako tanto legez, oso zaila baitzen hor ezkerparetak utzitako zirrikitu doi eta estu hartatik pilota eramatea, eta baita lantzaile eskua bera sartzeko tartea aurkitzea ere, beraz hor eure iritzez Nataleren meritua da. Leireren hankasartzea baino gehiago, azkenengo tanto horretan gertatu dena. Horrengoa, Oiana galdu du 5 eta 4 den ingurutik. 1 eta 2 beraz. Era Iturriaga atera du. Sakea bere bigarrena 5 eta erditik eraman Oiana Orbegozok, Erak moztu, Natalek jaso ezkerrez sartuko da Leire Galeano, txokoan utzi du pilota, Natalek ireki, Erak moztu, Natalek jaso, eta pilota ezkerrean sartu, edartu atera du. Eragozpen eta zailtasun pilota hori bertatik Galeanok, Iturriaga atzera gero, hau ere baztertua, Orbegozok ekarri, Iturriagak moztu, Natalek zabaleratu, jokaldia zabaletik txokora zirriztaren bidez Iturriagak, oraingoan Galeanok ireki du, Oianak kontrakantxatik bildu, atzera Iturriagak, Sotamanoaren bila joan eta aurrera etorri eta jaso, eta atzeratu gainera. Orbegozok eta gero gauza bera egin du, pilota atzean jarri. Leire Galeanok, berriz ere antzu larra sartuko da, 3 erditik. 3 erdi Laura, ezkerparetan barrena, Oianak eraman doi, zabalean bote eskasa egin dio pilotak Gerari. Atzera gero Sotamanoz eutxi Leire Galeanok azken pilotari, eta gero lurrera joan zaio zuzenean Nataleri egindako jokaldia. Bina markagailuan, tanto gogorra izan da azkenerako akatsak erabaki duet zuen halako tanto polit batek bukaera garratzura merezi, baina batzuetan halako hankasartzeak ere gerta daitezke eta gertatzen dira. Urrera joan zaio bat ere kontroli gabe dejada egina ala Natale Aranbruri, eta beraz akatsi horrek eman dio bikote urdinari bere Iñakako partida honetako bigarren tantoa. Atera du Jere Iturriagak, sake gaiztoa. Oianak eraman, eta pilota zabaleratu. Galean okatzera. Orbegozok ere antxaren erdi aldera luze. Galean ezkerparetan sartu du. Oianak ireki. Erak txokora, Natalek jaso, Hormabiko Iturriagak, ezkerrera bildu Aranburuk, Galeanok eraman, eta gero luze, Orbegozok, Galeanok eraman, txokora nola edo ala Aranburuk, eta gero txokoan bertan utzi du gaizkoago pilota Gerak, eta Oiana ez da iritsi da, baina hor pilota irekitzen hasi da eta txapazpidea joan zaio. 3 eta 2. Urdinak aurretik. Atera duzak Iturriagak, kantxaren erditik ongi erantzun dio Orbegozok. Txoko erutzi gero Iturriagak eta ez ginen eman Orbegozok. 4 eta 2.
Sake gaizto Iturriak, Ezkerparetaren ingurura bildua. Oianak jaso, Firrizta Iturriagak, Aranburu ekarri, berriz ere moztu Iturriagak, eta honi ere ez jautsi. Orbegozo ganketara jokatu dio naita. Iturriagak Orbegozori lanak izan zitzan balizko erreferan eta azkenerako lortu du tantoa, eta baita aurkariari lanak ematea ere. 5 eta 2 beraz. Iturriaga eta Galeano aurretik, aulkitik animoak eman eta eman ari zaio nola Bizasoala Naroa bikote urdinari eurek garaipen aski lukete finalean sartzeko. Sake honi ezin erantzun. 6 eta 2. Eta pixkanaka ari dira. Markagailuan zuloa zabaltzen akizu. Etorri da partida eten asmotan mikrofono hartuta, eta beraz entzun ditzagun Liza Soren eta Maialen Akizuren bertsuak. Naizta zeran gora egin den aldapa, arnasa hartu lasai goazen tipitapa. Pareja ona zerate ezer ez da falta, oraindik hasi soilik egin gera eta. Partidua hasi da 2 eta hutsean, gauzak aldatu dira ondo jokatzean. Segi aurrera biok indar gorputzean, gehiago gera aurrean, gehiago atzean. Venga bikote, esan die Leireri eta Jerari Sebastianek, eta venga Leire gero Leireri berari 6 eta 2 markagailuan. Aldetxo hartu dute, bina berdin dute izan dira, eta ordutik aurrerako tanto guztiak azkenengo laurak 3 eta 2tik 6 eta 2 bitartekoak Iturriagak eta Galeanok egin dituzte. Eta tanto sorta honi segida ematea besterik ez dute buruan, eta xede Iturriagak eta Galeanok Sake honi ez din erantzun Orbegozok, eta elkarren segidan 5. beraz Leitzarrarentzat eta Antzuolarrarentzat 7 eta 2 orain arteko tantoak kontuan hartuta. Eta esan genezake Saketik ari dela partida buskatzen eta Iturriaga, kasunetan Sakea erdiratu da Ezkerparetan jo ostean pilota, honetan ere bote traketxa egin dio, oso pilotak berak Orbegozori, naiz eta eramateko moldatu azkenerako. Iturriagak atzera eta Orbegozok zabalera. Txarren erdialdera Jerak, eta gero txapapera Aranburuk urruntzituen hankak, eta behar bada urrundik mine egitea batzuetan lan nekezta ere gertatzen da. 3 eta 4 den inguruan oinak zituela jo du hankageldian gainera. Eta txapazpira joan zaio 8 eta 2. Natale galdu duen 2. pilota izan da azken hori. Atera du Iturriagak, Oidoi eraman Oianak, Natalek ireki hanketara jokatu dio Leireri, eta Sotamanoz Antzuolarrak ezin eraman. 3 eta 8 naita zabaleratu du gainera gorputze Leireren gorputzera gainera hor nola edo la kolpea zita du, baina altxatzerik ez du izan. 3 eta 8 horrentxe pasadio pilota Leirek Nataleri,
Lazkao Tarrasakera abia dadin. Atera du. Oianak kantxaren erdi aldera. Olean okatzera. Eta Oianak ere ezkerrera gaizto bildua. Leirek eraman. Atalek keinu eta hau ere txapapera joan zaio Orbegoz hori. Ezagun errepikapena ez dakit pilota gainera zertxo baitere ez dute zaion etorri hor kolpea gainean, pilota gainean izan duenean bertan jotzea beste irten biderik ez baitzaio geratu eta hala ezin izan du Orbegozok behar bezala jo 9-3 sake gaizto oierak Oianak ongi iramana. Antxaren artitik galean osartu da ezkerrez. Natalek erdi aldera. Oianak joko du orain. Luze ezkerpareta aurkitu guran, baina atzelari aurkaria ezkerra da, Leire Galeano ezkerra da eta atzelari eskumatiak aurkari dituztenetan bezain eraginkorra ez da izaten. Aurkaria eskerrez sardadina alegintzea eta gaur ere lanak izan ditzakete hori bilatuagatik ere. Oso seguru baita bere ohiko segurtasuna erakuts badezake Leire Galeano, Bibar eta Dotorea orain Gera Iturriagak. Bizkorretorri da Zabalera. Eraman gaitz suertazekien aurkariei pilota hori eta tantoa Dotorea izan da esan bezala. Zinez, aurkariak hasteko aukera izan du Bibar eta horrekin eta erki asko lortu du. Buruan zuen intentzioa kantxean gauzatzea. 10-3 oso aldeko kontuak orain artekoa nola joaten ari zaien ikusita. Jantzat eta beste sake bat, Oianak bueltatzerik izan ez duena, partida etetera dator. Akizu, zutitu baita bertxotan hasteko. Eta ja bada, etenaldiaren ostean, gauzak alda ditzaketen Orbegozok eta Aranburuk. Entzun dizagun. Naizta asera uetzaigun ez gunai bezala pasatu. Gure pelota altxatu dadin lehenik burua altxatu. Badakizute irabasteko alegindu beharra dela. Ez dago gehiago egin beharrek, segi orain arte bezala. Hartu zazu ezeo zer neskak, bloke hortatik irten. Txapelketa hontan oraindik ez da antidopinik egiten. Aranburure hortxeari da naita ezin moldatuta, ta Orbegozo mikasten doa gozo guztia galduta. Humoretik heldu dio egoera ere aldeko dutela kontuan hartuta Litzasok bertsoaldi honetan lanari eta alderdi seriosagotik behar bada akizu eurei animoak nola edo ala eman guran ez da erraza burua altxatzea, baina hori egin behar dute partida utxetik abiatuko balitz ezala partidan sartu orain arte Natalek egin dituen bitanto horiek kenduta ez baitute zer askorik egiteko aukerarik izan Orbegozok eta biek hanketara jokatu dio Natalek Iturriagari eta orain hasi da behar bada jokoa pixka bat nahasten Lazkaotarra bere aurreko kuadroetan atzean
Orbegozo ere partida hasiera baino hobeto ari zaie pilotei eusten eta alaxe jarraituzkero markagailuan aurkariek dituzten 11 tantoetara hurbiltzerik behintzat izaten duten gorriek konta dezagun tantoa. Txokoan utzi du pilota Aranburuk, Iturriaga kaltxa, kantxaren erdira Lazkaotarrak, Entzugolarrak eutxi, ezkerrez sartuko Oiana, txokoan utzi du luze, bertan da Galeano, Zabalera ireki, Oianak bildu, eta pilota ezkerrean sartu. Era ator aurrera, Zabalera bideratu du indarrandiarekin, eta baita altuera nahikorekin ere. Ezkerrera Galeanok, ezkerretik ezkerrera luze, hiru terdiraino Oianak, Laura eta ezkerparetara are gehiago hurbildua Galeanoren azken pilotaka da, gero Jerak ireki eta tantoa lortu, Zabaletik Zabalera pilota irekitzen hasi da Natale, baina kontragantxara joan zaio hor nola edo ala erasora pasada, defentsatik erasora pasada, baina kale egin du, 12-3. Nola nahi ere tanto honetan lehiakorrago izan dira eta jokoan nagusi izateko aukerak izan dituzte. Naiz eta bukaeran defentsa onaren ondoren aurkariek tantoa eskuratu. Beste tanto bat jokoan. Txokoan anketara jokatu nahi izan dio Orbegozo Iturriagari, oraingoa ezkerrera. Ikainatera du bertatik Leire Galeanok berriz ere Oianak joko du. Kantxaren herrialdera, Iturriagak atzera. Orbegozok luze eta are luzeago Leire Galeanok berak. Zabalera Orbegozok, Iturriagak txokora, txostegin arazi gainera pilotari eta Natalek ez eraman. Kolpe aztakit gainera ez dute dion bigarren botea egin ostean tira gainera pilota hori adierazi du Iturriagak. Zaila zen oso pilota hori eramatea ahaleginak. Horretarako ahaleginak egin arren. 13-3. Jerak moztuta egin duen bigarren tantoa izan da. Urdinen 13garrena berriz ere. Laitzarra bera dator sake ateratzera. Ezkerrera. Oianak eraman. Iturriagak atzera. Orbegozok jaso. Txokoko bejada orain Jerak eta pilota irekitzen hasi da Natale. Baina txaparekin egin du topo bete-betean. 14-3. Azkar doa partida, 20 minutu pasatxo besterik ez dira. Hasi denetik eta nola edo ala alegindu beharko dute. Orain arte gorriek partidaren dinamika aldatzen, sakea berreskuratu du eta gauzak bestelako izaten has daitezen. Sakeari erantzun dio Oianak, Zirrizta Jerak, Natalek ireki, Zabalean jokaldia Jerak, Zabaletik Zabalera luzen Natalek eta tanto. Hor behar bada Leire Galean hori ustezkoa izan zitekeen eta nik uste horretaz ere konturatu dela Jera. Leireri barkamena eskatu baitio eta orain beste pilota baten bila abiatu dira Jose Aldaregiak duen saskira Natale eta Oiana. Eta pilota berri horrekin zer nolako joko egin dezaketen. Berdine galdetu dio Iturriagak Oianari berria izango da seguru asko. Baina behar da kontzeman izango dio berretan zerbait berdine hori akaso pilotaren ezaugarrien inguruan esango zuen aurrez eurek erabili dutenaren nontzekoa izango dela
sumaturik edo. Beste tanto bat jokoan. Atzelariak orain arte pilotean, ezkerrean sartu du pilota Galeanok, ero atzera Iturriagak eta Sotamanoz ez dineutxi. Iturriagak. Orbegozok barka, maust eta lau marka gaiuan. Eta berriz ere badatoz, Akizu eta Listaso kantura, Maialenek partida etetea erabaki du eta. Zenolako tantoak ze pelotakadak, naiza urdindu diren gure gorrikarak, altxa indarrak neskak gora begiradak, amore matea ez da aukera bat, amore matea ez da aukera bat. Tantoak beti dira garaipen zutabe, ondo ari zerate suabe, bitxapak ondo neurtuz dotore goitabe, jarraitu horrelaxe oparirik gabe, jarraitu horrelaxe oparirik gabe. Amabost eta lau berriz ere badatoz. Akizuren eta Lizasoren bertsoak entzun ostean kantxara lau pilotariak. Jatera behar du ondoren gozake, eta jada aurrean zen. Sakeari erantzun behar ziola pentsatuta edo. Baina badator, Leitzarra sake aderatzera, erdi-erdikoa. Oianak bueltatu eta luza jarri. Galeanok ongi erantzun. Txokoan bertan utzi du laburrago Orbegozo, Galeanok jaso, txokoan Aranburukerak ere, Galeanok txokotik zabalera ireki. Birrizta txokoan jerak ez Oianak jerak jaso. Txostegin eta gero, pilotak txostegin eta gero, Natalek Garrandiarekin Gari gorputzera eta gero Orbegozok atzera aurrera etor Galeano. Uzten duzue itarditik lautardi ingurura. Alatxo entzun dio pilotari Orbegozok. Entartera jaitsi jerak. Orbegozok eskatu eta berriz ere zirrizta Azpeitiarrak. Natalek atzera. Eta ezkerrera gainera. Galeanok atzera. Eta baita Orbegozok ere, irutartizik sartuko da Leire. Tutaldi egiteko aukera izan dezake, bien tartera jaitsi. Baina Leirek ez dina hobeki erantzun dio. Pilota horri, Iturriagak. Fronti sartiko pilota utzi du, ezker paretara sartze izango zen hain segur. Oianaren pilotakadaren jomuga. Ondoan ezker paretaren inguruan jarri du, Galeanok edartu erantzun, eta berriz ere, Oianak aiztotu doio iritsi da jeraren pilotakada frontisera, eta Ormabikoa txabazpira joan zaio Natale Aranbururi, 16 eta 4 gaur eltzaizkie gauzak eurei nahi bezala ateratzen ari. Nataleri eta Oianari ari dira gogotik saiatzen eta bipareta egiteko etzen azken aukera hori txarra inondik inora, baina berriz ere txapapearekin bat egin du. Nataleren pilotakada horrek. 16 eta 4 kontua kontu. 12 tantorrena da horrengoz markagailuko zuloa. Gero eta handiago egin nahiko dutena Iturriagak eta Galeanok. Luze atera duzakea lautarditik. Orbegozok erantzun. Galeanok atzera. Iana sartuko da pilota jarra izan daiteke, baina azkenerako jo eta luze jarri txokoa horretarako baliatuta, berriz ere txokora Ianaren antzera Natalek, Azpeitiarrak ireki barruan da pilota,
Sokoan luze jarri Aranburuk, galean okatzera. Eta gero kantxaren erdira Orbegozok, ez du gozatu eskuarekin egindako keinuak adierazi nahi izan duenez. Galeanok kantxaren erdialdera, zabalean jokaldi Aranburuk, eta hau ere txapapera joan zaio, 17-4 ez zabiltza gustora, eta jokaldiak egiteko aukerak etorri zaizkienetan ere asmatu ezinik. Zuloan barrena duta erabat zabiltza Aranburu eta Orbegozo behingan atale segi esan dio ulkitik Magi Barrokalek Lazkaotarrari aukerak etorri zaizkio eta horietako zenbait garbi-garbiak ziren erasorako, baina ez izan beharko luketen zehaztasunez jokaldirik egin, eta beraz akatsaren poderioz tantoa bikote arerioak lortu du hainbatetan. 17-4 zabal-zabaletik ezkerparetara bildu Galeanok, Orbegozok jaso. Barrena luze hanketara Iturriagak Orbegozori oraingoan berriz ere, baina Nataleri oraingoan biziko pilotagadaren bitartez izan ezpada ere, bigarrenaren bidez tantoa lortzeko. 18-4. Oztuta Iturriagak egin duen hirugarren tantoa izan da. Azken hau benga esaka nabaritu dut Lizaso bitxiloreak auspotzen, eta hola zulo beltzetik irten aian Aranburu eta Orbegozo. Hormabikoa Orbegozok iritsiko da Iturriaga eta gaizto jarri, Natalek hanketara ireki eta tantoa lortu. Oraingoan lortu du bere helburua, zabalera irekitako bigarren pilota horretan egin duen ahaleginaren truke, eta berriz ere horrien pilota dator kantxara. Benga neskak, benga, nola Maialenek ala Baik, Nataleri eta Oianari 13 tanto asko dira, baina pixkanaka malda orain hasi behar da lausotzen. Sake gaiztoa Natalek, zuzenean tanto izan dena, partida hasieran ere alakoxe beste bat sartu dio Leire Galean hori, eramateko aukerarik bat ere izan ez duena, eta biak erkatuta edo erkatzen hasita, bigarren hau izango zen akaso bietan gaiztoena 6-18. Oraintxe pasadio pilota Leirek Nataleri, eta badator Lazkaotarra sake ateratzera. Erdira aterata oraingoan Leire Galeanok Ebarki bueltatu du. Antzu olorak azkenean frontis erdira atera da. Ezker paretak eta frontisak bat egiten duten gunean jo baitu, luze Oianak. Eta baita Galeanok ere. Ezkerrera bildu du. Orbegozok ekarri, eta Iturriagaren jokaldia txapapera joan da, urrundik sartu da, eta halako zirriztak ondo egin nahi ditu, eta gaizto jarri gero ezkerparetan inguruan, hau ordea txapazpira joan zaio. 7-18 marka gaiuan. Gerak galdu duen lehen pilota izan dausen, eure kontuen arabera. Berak du egindako tanto gehien orain arte, eta galdutako gutxien ere bai. Eta horrek arnasaldi labur bat hartzeko aukera eman dio bikote urdinari, edo ematen ari zaio. Ere tanto boladari segida eman beharko liokete. Diferentziak bera egingo baldi badu. Iturriaga atzera labur geratu zaio pilota Oianari, baina jaso du bien tarteta Jerak. Hormabikoa
Orbegozok, baita Jerak berak ere, baina txapazpira joan da Iturriagaren alegina. 8 eta 18. Sakera dator Natale Aranburu. Erdiko atera du, hau ez du aurrekoak ezen beste baztertu. Galean ezkerrez ongi jaso du, gero zabalean jokaldia prestatzen hasi da. Eta horretarako urrutiratuko baitzuen nahiz eta gero erantzun bezain pronto aurrera azkar asko etorri zaion zalantza eragitera. Eta Nataleri berari Leire sartuko da, ezkerrez luze bitarditik, irutardi laura, bostetik eskuinez. Orbegozok jaso eta aztertu. Aranburu atzera, Galean okeraman, eta gainera Aranbururi sartzeko aukera kendu eta baztertu. Ezkerrez Orbegozok altxa, Iturriagak atzeratu. Eta Orbegozok jaso. Iturriagak moztu. Oianak jaso txokoko dejaba. Iturriagak gainera gero Natalek Jerari, baina lurretik nola edo ala kolpea tira dio pilotari. Eta txokoan lortu du tanto egitea bat ere erraza etzen pilota batetik. Azkenerako saria lortu du. Eta 19. eman die urdinei. Azken tanto horrek, 3 faltan dira txapelketako 4. punturako eta beraz puntu horrek emango lieken finalerako txartelerako 4. lortuta datorren igandeko zestoako finalerako sailkatuko bailirateke. Bitxiloreak ezkerrera bildu du Orbegozok, Galeanok altxa. Orbegozok atzera, eta baita Galeanok berak ere. Gainera etorri zaio zertxo pilota Oianari, baina ezker paretaren inguruan jartzea lortu du. Bien tartera orain, Jerak ireki, baina ez zart nahi bezain beste, erora Eta gaiztoa ezkerren Natalek ez da tanto izan. Galeanok bitarditik atzera luze, ezkerret sartuko da Oiana, baina oido izan da azkenean. Baina arketzuen espero nik uste egin duen keinuagatik. Zabalera Jerak, Oianak jaso. Jerak ireki, Natalek eraman. Atzera Galeanok, Orbegozok ekarri. Eta bipareta txapazpira joan zaio Nataleri. 9 eta 19 eta ez dakit. Ez ote duen. Orkatila bihurritu edo zer egin duen Oianak. Kolpea jo bezain pronto. Pilotari kolpea tira berritan sumatu baitu zer edo zer eta ez dakit hor zer izango duen, zer ez izatea, espero eta gura dugu. Altxa da, Orbegozo, baina errenka ari da nabarmen, Maiteri dei egin diote. Orbegozo lesionatu bezain pronto eta Maiteren eta Nataleren laguntzaz badaramate. Pixanaka atxeden setera, bertan eseri eta ea errekuperatzerik izaten duen. Maite sendagilea ere bada eta gainera baita taldeko masaje emaile ere eta ea bere masajeren batekin edo bere auskoren laguntzaz etor daiteken bere onera Oiana Orbegozo eta
ez denez izaten, Maite ez ezik Ados Pilotaren beste zenbait ordezkari ere joan zaizkio Oiana Orbegozori, eta hona hurbildu da epailea Jose Aldaregia bera Alberdenok kezkatuta gaude, eta ea ez duen ezer, Maiterekin solasean ari da, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Antza denez, sastadaren bat, sumatu omen du Izar inguruan, baina uste dugu ari zaiola horri buelta ematen. Zapataren lokarria eta askatu du, eta oraintxe ari zaio lotze langintzan Maite Ruiz de Larramendi Mujika Oiana Orbegozori zutitu da, erren egiten du, eta ez dakit sastada horrek jokatzen jarraitzea ahalbidetuko dion. Buruaz ezezko keinu nabarmenak ari da egiten, berriz ere eseri da, eta uste dut beste denbora puska bat partida geratzea nahiko duela. Guk ez dugu inolaz ere ezertarako presarik, eta ea sastadan besterik ezten geratzen, edo Aragietena ere baden Maili Barrokali Aragietena ote duen ulertu diot Espainiak irakurrita, eta ea ikusiko dugu zer gertatzen den. Markagailua 9 eta 19koa da, azken tantoa bikote gorriak lortu baitu, eta ea buelta daitekeen bere onera, edo partida honek bertan behera geratu behar duen. Ikusiko dugu zer den. Partida bertan behera geratzea erabaki dugu Oiana Orbegozoren lesioaren ondorioz, beraz 9 eta 19ko hau kontu ofizialetan 22 eta 9ko izango da Iturriaga eta Galeanoren alde, eta halaxe bukatuko da gaurko Zunbillako jaialdia. Ez genuen espero halako bukaerarik izan behar zuenik, baina batzuetan halakoxe kontuak ere baditu kirolak, eta lesio malapartatu baten ondorioz jaialdia honetantxe utzi beharko dugu. 22 eta 9 beraz garaipena Iturriaga Galeano bikotearentzat. Amaitu berri da partidua, markagailua arraro, 19 eta 9 mugitu abe hor dago. Olako gauza ez da aurrena, pasa izan dira lehenago. Galtzea beti mingarria da, ta mina mingarriago. Galtzea beti mingarria da, ta mina mingarriago. Nola gorputza behartze hori izaten den kalterako, zure indarra eta rebantxa utzi beste baterako. Gaurkoak ala izan beharko du, ez dira 22 tanto. Aupa Oiana zori
zorionak zuei, ta suerte finalerako. Aupa Oiana zorionak zuei, ta suerte finalerako. Bat aski gendun naiz hasieran, guk amestu bigaraipen, naiz ta Oianak min hartu duen, gauza ez zaigu gaizki irten, ta finalean jokatu aurrez, naiz zaildan gauzak jakiten. Animo neskak hasida daude, txapelak neurrira egiten. Animo neskak hasiak daude, txapelak neurrira egiten. Eta txapela jartzea zer den, zuk dezunez ikasita, zestoan dago urrengo igandez, zita oso polita. Alare pena ez bukatzea, gaur konpartida hasita, urrengorako etorriko naiz, ni neutakoa jantzita. Urrengorako etorriko naiz, ni neutakoa jantzita. Etxean ere ez du horretarako Maialenak izuk erakusle txarra eta behar bada beste batean ala harritu gaitzake. Bertsolari izan dena gaur kontu amaitu da megafoniatik iragarri bezala gaurko Zunbillako jaialdia ofizialki emaitzak 9 eta 19 izan beharrean 22 eta 9 behar du izan txapelketaren eragiketa sistemetarako 22 behar baititu garaileak eta partida bukatu bezarren 22 lortu baititu Iturriaga Galeano bikoteak eta orain arte edo ordura arte jokatutakoaren arabera honelakoak izan dira zenbakiak. Natalia Aranburuk 4 tanto egin ditu, Binasak ez eta Zabalean eta 6 pilota galdu ditu, Oianak bat ere tantorik ez du egin eta 4 pilota galdu eta zoritxarrez azken unean bera lesionatu ere egin da eta horregatik edatu da ikusi ahal izan duzuen legez partida bertan bera, Jera Iturriagak egin du denetan gehien, sakez eta moztuta 3 tanto, atzera biparetaz eta irez beste bana eta 2 pilota galdu ditu eta partida hasieran galdu du bakarrura Leire Galeanok eta partidako lehendabiziko sakia izan den orduzkeroztik ez du beste pilotari galdu, ordura artekoa 40 minutu eta 24 segundoan gertatu da eta txapelketan 4. puntua lortu dute gaur Iturriagak, Galeanok, Agirrek eta Lizasok eta bat lortu dute lehen partidan Aranburuk, Orbegozok, Barrokalek eta Maialenak izuk eta 4. puntuarekin Lizasok aipatu duen bezala gaur bakarra aski zuten, geuk ere erretransmisioan zehar aldi zenbaitetan adierazi dizuegunez laurekin aski zuten finalerako sailkatzeko bitxilorek eta horixe lortu dute, beraz igandean 8 Zestoako Gurutzeaga kiroldegian jokatuko den finaleko taldetako bat badakigu bitxiloreena izango dena eta bestea igandeko jaialditik erabakiko da, badoaz bitxiloreak elkarrizketa setera eta geu ere eurengan hurbilduko gara zer dioten entzun beharra dugu eta.
Lehen partida estua izan da, neskak, eta azkenean ies egin dizu garaipenak. Naroa maili hortxe izan duzu, gertu, eta oso partida gogorra jokatu duzu, eta azkenerako gutxigatik ies egin dizu garaipenak. Bai, egia esan partida osoa izan da oso gogorra, hor tanto batzuk hasiera neuk igual gehiago falla eta hor, gero bukera aldian ordaintzea horako gauzak. Eta bueno, hor 15-16 egin doa zenean eukide tanto bukatzeko aukera, eta ezkerrakin deja gotatzea jo naiz da. Txapa azpira junta. Eta bueno, hor ja M7-15 jarria, eta azkeneko tantu asak ezin dit. Da pena, ez irabaztia. Baina bueno, gero pinakakoan oso ondo hasi dira, partida segituan hautsi due. Eta galduta ere, bueno, puntuak ez duak kontatzen, pues konsolatzea tanteugatik, da hoxe. Tanteo ere ona izan duzu eta beraz horrek beharko duzuen lehen partidako zapore garratza gozatu. Bai, baginekin tanto ez puntu batekin finalen egongo ginela, aurreneko oso gertu ondudan, ikusten aroak bikain jokatu dola, eta gu bigarrenen ongi hasita egin denez, gutxi falta zitzion, baina bukatu gabe gelditu da zoritxara ez oian amin hartu dulako, puntue lortu eta finalerako txartela, eta horrekin behintzat pozik. Oso ondo hasizarete, pilotalekutik atera dituzu egin batean aurkariak ez dira jarri eta Nataleri aukerak etorri zaizkionetan ere ez du asmatu, txapazpira batzuk joan zaizkio eta hanketara jokatu diozunetan ere deseroso nabaritu dugu eta alde horretatik bikain hasi zarete, baina gero inork nahi ez duen bukaera izan du partidak eta azkenerako lesio baten ondorioz zuentzat garaipena. Ba, ala da, nik uste ongi sartu gala partidun, gu gure tokin, eta bueno, gu gure tokin gaudenen beste lan eitea tokatzen zaio, eta kostatzen da tantoa sartzea, eta gero babukaeran pena ez, oian aldesio, gaina hauekin jokatzen aizienen ikuste, eta hoxe, pena izan da. Eta Leire zeukatzean agindu duzu, partida hasierako bakarrura galdu, eta ordutik aurrera oso sendo ibili zara kantxan. Bai, bueno, nik uste ondo hasi gala, eta ondo gibitzela jokatzen gero penia janak esen izan da belako jarraitu, baina bestela partidu ona uste dut indula eta behintzat horrekin geratuko ba. Ona etortzerako bazen egiten, bakarra askizela finalerako sailkatzeko, lortu duzue eta pozik izango zarete, horregatik. Bai, behintzat lasaitxasen horrekin etorrega eta naiztaen aroak esin irabazi basekiun guk partidu nahi txon behar ginoan lortu ginoala puntu hori, penia finale haula klasifikatzia. Baina, ontsa berri askar rekuperatzen den eta final politx bat irtetzen den. Azkena aurkaria zehaztea falta da, baina finala edozein sailkatzen dela ere gogorra izango da. Bai, hori seguru, danen kontra saia irabaztia eta saiatuko gara dane ematen da alik da final honen aitzen. Eta Sebastian, azken lan zuri jarri behar dizut, hau zapore gozoarekin, pozik joango zara etxera, ala? Ola ez baina guk helburutzat, gaurko sailkatzea gendun, mila zorion iruroi nola, hobetu ezin leiken jardun, lanik zailena gelditzen zaigu, naiz zailak egin ditugun, Ilan zortzian zestora joan, irabazita txapeldu. Ikusiko dugu, azar gertatzen den zestoan, eskerrik asko laukote. Eta orain hona badatoz. Akiztu Barrokal, Aranburu eta Orbegozo. Makuluekin dator honaino Orbegozo ekarriko dute eta makulurik gabe azkenean, baina badatoz eta eskartzen diego. Lehen partida maili oso gogorra izan da eta azkenean garaipena lortu duzu. Bai, hasieratik partio oso gogorra, nik uste dute fizikoki be oso gogorra izan dela. Eta nik uste dute horregon gazela biok, bat igual bitanto galdeakin, gero ni elkartzen nintzen, baina nik uste dute partio oso gogorra izan dela, nik uste dute igual fizikoki oso gogorra, ez nago gustora eman dute maiakin, baina indako partioakin eta lortutako puntuakin gustora. Binakan Natale Oiana gaizki hasi zarete, Jera eta Leire asko hobeto hasi dira eta pilotalekutik atera zaituztete eta zeuk ere Natale aukerak izan dituzunetan ez dituzu baliatu txapazpira joan zaizkizu gehienak. Bai, nik uste hasieratik
Haiek gehiago izan diela, asko juntzaizkigu gainea, eta bueno, azkenen olako zulo batekin haste zeaten nire buruzta igual zaiagoa da, eta bueno, nire saiagoa naiz ere badana bera juten zitzaiten, da bueno, behaiek gehiago izan diet. Eta Oiana, gero zeure maila hobetzen joan zara, gehiago arrotzen eta gehiago gozatzen hasi zara eta azkenerako ezusteko galanta, inork nahi ez duena, hautsi egin zara. Sastada bat uste dut sentitu duzula, zer sentitu duzute azkei? Bai, partidu naseratik, partidu kaskarra hasi detez, azkarri juten itzen pelota eta kale asko, baina bueno, gero pixka eta sentatzen hasi naiz, tanto bat obestu behintzat pilatzen hasi gara, eta hortxe, behintzat itxura hobesegokin bukatu nahi genuen. Eta hoxe, ez dakit, pelotakada bat jodeten zabaleak guna izen, atzetik zazta handi bat antzeman dut, eta pena. Pilota bila joan zara eta behar bada hor gehiegi behartu duzu, artikulazioaren bat eta horregatik sastada. Ez dakit, bolan antzeman dut, zaztateko handi bat, eta zer dan, da ikusi berkoa, eta rekuperatzen hasi daukagun lehen bailen. Osatzea da garrantzitsuena, orain beharrezkoa denbora hartu eta berriz ere laster kantxetan izango zaitugu guztiz osatuta. Bai, saiauko aldan azkarrena rekuperatzen ondo eta aldan guzti jengo dugu. Azkenengo lan Amaialen zuretzat, egiguzu balorazioa, nahiz eta oso erreza izan ez behar bada egoeraren gatik. Ze mina eta ze pena, talere kukuprakena, txapelduna ez baina hause da, hirukoterik onena, hirukoterik onena. Eskerrik asko laukote eta altxaburua. Hauesek Maialenen, Mairen, Oianaren eta Nataleren hitzak eta bagatoz gehu onaino. Amaitu da gaurko jaialdia eta lehen da biziko taldea sailkatu da finalerako, bitxiloreak izango dira ekainaren 8an zestoan, Jera Iturriaga, Leire Galeano, Naro Agirre eta Sebastian Lizaso, eta orain bigarren taldea sailkatzea falta da, bigarren taldea sailkatua zein den jakitea falta da, Etzi Arratsaldez izango da ondorengo jardunaldia, ligaxka faseari dagokion azkena Urdazubin arratsaldeko 5etan hasiko da jaialdia eta bertan eguzkiloreak eta mitxoletak hariko dira. Batetik Eneritz-Arri eta Ane Mendiburu eta Maite Mujik hariko dira eguzkiloreak eta bestetik Amaia Arrastiak, Ainhoa Ruiz Infantek eta Leire Oskozek. Mitxoletek egingo diete aurre, eguzkilorekin botillero Uxue Fernandez, iragan ostiralean Berriozarren aritu bezala eta Angel Mari Peñagarikano hariko da mitxoletekin eta agurtu aurretik hainbeste baterekin nahikoa lan ere badugu, baina azken kontu bat ere zehaztu nahiko genuke, kontuak nola ditugun jakin dezagun 3 puntu dituzte eguzkilorek eta beraz laugarrena pilatuta finalerako sailkatuko lirateke zuzenean, baina mitxoletek aukeraren bat ere izan dezakete, puntu bakarra baitute biak irabazi eta aldela tantoko puru aldekoa baldin bada, eragik eta matematikoak egin eta berdinketa sortatuko balitz eguzkiloren eta mitxoleten artean jakingo genuke norena den garaipena eta beraz dena zabal-zabalik igandeko jaialdi hartarako ere igandean Urdazubin elkarren aurka eguzkiloreak eta mitxoletak arratsaldeko 5etatik aurrera Urdazubiko festetako jaialdia izango da hori aurrez arratsaldeko 4etan bertako pilota eskolako umeko eskorrak hariko dira pilotan eta ondoren arratsaldeko 5etan hasiko da etxeko bertso pilota sariketaren azkenengo jardunaldia, ligaxka faseari dagokion azkenengo jardunaldia. Ados pilotaren YouTubeko kanalak koi bezala zuzenean emango du Urdazubiko lehia ere, eta zeuek hor bazinete poz galanta hartuko genuke. Besterik ez gaurkoz Sunbilatik, plazer baduzue igande arratsaldean izango dugu berriz ere Urdazubitik, elkarren berri pilota zaleok. Ordura arte, izan ondo, arratsaldeon Sunbilatik.